Inguruari hasiera emango diogu, apunte txiki bat egin nahiko genuke, EH Bildun begirada egunerokotik apur bat luzatu, eta bueno, gai ezberdinak ekarri nahi izan ditugu maigainera, edo bueno, eztabaidara, ezta. Gogoratuko duzu zuetariko asko bertan egon zinetelako, iragan irailaren 22an nazioarteko hezkuntza konferentzia ospatu genuela, eta bertan, ba bueno, gainontzeko Europako herrialdetan, batez ere ipar Europako herrialdek dituzten hezkuntza sistemak ekarri genituen gurera Donostira eta bertan bestelako ereduak jarri genituen mai gainean. Oraingoan iruditzen zitzaigun aproposa zela, Rebekak ondo adierazi duen bezala, ba akordioaz eta lege berri batez hitz egiten den honetan, egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dugun legearen inguruan hitz egitea, alegia. Euskal Eskola Publikoaren legearen inguruan mai inguru bat antolatzea, hori dela eta gaurko zita. Duela 25 urte bota nahi dugu begirada atzera, eta horretarako zein testu ingurutan sortu zen Euskal Eskola Publikoaren legea aztertu nahi dugu, ze garai historikotan sortu zen, zergatik lortu ziren edo ez ziren lortu, garai hartan lortu edo lortu ez ziren akordioak, zer nolako garapena izan duen lege horrek, ze dekretu eta ze berezitasun izan dituen lege horrek, eta gaur egun, gauden abagune politiko honetan, ba, aurrera begira zer nolako erronkak kokatzen dizkiogun gure buruari azaldu nahi genuen. Ba, bueno, hemen ditugu lau gonbidatu hauekin. Horretarako, bueno, hemen nire ezkerrean, muturrean, Tazio Erkizia dukagu. Tazio, 1983an, legearen osatze prozesu horretan, legebiltzarkide zen Gasteizko parlamentuan, Euskal Eskola Publikoaren legea sortzeko ponentzia parlamentarioan aritu zen, legebiltzarkide gisa, eta, bueno, gutxi gehiago esan dezaket, bere ibilbidea gehien bat irakaskuntza munduari lotua eman du, irakasle bezala, eta, bueno, eskerrik asko Tazio gaur gurean izateagatik. Bestetik, bestaldean, Gonzalo Larruzea deukagu. Gonzalo kondo ezagutzen du hezkuntza sistema, hainbat azterketa egin dituelako, bai sistema barrutik baita kanpotik ere, sindikalista da, izandakoa da, eta baita hezkuntza ikuskaria ere. Oso lotua egonda, bere bilbidea ere egonda lotua hezkuntza munduari, eta bueno, gaur egun segregazioari aurre egiteko ekimen legegilearen sustatzaileetako bat ere bada. Orduan, bueno, Gonzalo, zuri ere eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Parean, Marije Fuia ondo deukagu. Marije gaur egun UESIN irakasle da. Marijek 1983ko legea bizi izan zuen Hernaniko langile ikastolan, eta bueno, publifikazioa lehengo pertsonan bizi izan zuen, eta bueno, berak ere hezkuntza mugimenduarekin lotura estua izan du, eta bueno, horrek eraman zion bere garaian sortzen elkarteko koordinatzaile esatera. Orduan, Marije, ongi etorri zuri ere. Eta azkenik, ordena apur bate, bueno, saltatze harren edo, hemen nire alboan Belen Arrondo deukat. Belen Arrondo gaur egun irakasle lanetan dabil, bera ere sindikalista izan da, eta bueno, hezkuntza mugimenduko kide horren ondorioz, eta iragalegintzaldian Euskal Herria Bilduren legebiltzarkide izan zen, eta hezkuntza gaiak eraman zituen Gasteizko parlamentuan. Orduan, bueno, ba, Belenen asistentzia ere eskertzen dugu, eskerrik asko Belen, gaur gurean izateagatik. Zuei. Eta beraiei emango diet hitza, eta ezer baino lehen argituko dut gauzatxo bat, Euskal Herria Bilduk antolatzen du mai inguru hau, baina gaiaren inguruan hemen ditugu lau gonbidatuek ez dute zertan bat egin Euskal Herria Bilduk pentsatzen duen horrekin. Edo buelta emanda nahi bada, alegia EH Bilduk ez du zertan bat egin gaur hemen aterako diren iritziekin. Gure asmoa zen 1983ko legearen inguruan lau iritzi ezberdin jasotzea, lau ikuspegi, lau bizipen eta lau norberaren prozesu pertsonal ezberdin mai gainera araztea, horregatik EH Bildutik eskerrak ematen dizkiegu gure lau gonbidatuei, baina askatasun osoa deukaten nola ez, beraien izenean, maila pertsonalean hitz egiteko. Eta hau argituta, hiru bloketan banatu dugu mai ingurua, lehengo atzera begiratu nahiko genuke, legearen sorrerara joan nahiko genuke, bigarrenik, bigarren rondan, nahiko genuke legea bera hobeto aztertzen alegin du, edo zerrikituak, bueno, zuku apur bat atera legeari, eta apur bat horren azalpenean kokatu, eta hirugarrenik aurrera begirako erronkak, nahi bada, ausardegia espada ezatea, aurrera begirako erronkak maigaineratu nahiko genituzke. Orduan labur, Tazio, zugandik hasita,
nahiko genuke titular baten bada ere labur-labur esatea gaur egun hezkuntza aipatzen badugu euskal hezkuntza titular baten ba zer datorkizun burura labur-labur azaltzea. Bai, arratsaldeon denita bat. Niri datorkidana da bizigeran gizartean zinez garrantzitsua dela hezkuntza sistema osasuntsu eta indartsu bat, baina errealitatean instituzioek bigarren mailako gaitzat usten ari dira hezkuntza sistema, gizarte aldetik epeltasuna nabari dut, aspaldeko urteetan poliki-poliki epeltzen joan da gizarteak hezkuntzari begira, eta eskola komunitatea ezinean. Hola, definitzko nuke pixka bat, krisi dagoen komunidade edo gizarte batean zinez importante izango litzake badakigu hezkuntza gizartearen ispilu dela, baina aldi berean gizartea ere, gizartea sasatzeko hezkuntza izanetik instrumento bat edo bide bat hori. Beraz ez da nahita nahi ispilu zuzena izan behar, baina kasu honetan gizarteak beharko luke hezkuntza sistema osasuntxo bat. Baina instituzioan aldetik bazterketa badago eta gizartean aldetik epelkeria. Eta horren aurrean, egunero lanian dabiltzanak ezintasunean ikusten ditunik. Nahi eta ezin. Eta badaude proiektuak, badaude borondatea, baina ezintasunean. Bale, titular laburrago baten, Gonzalo? Zagit gai izango nahi zen, bueno, arratzaldean guztioi, zuke aipatu duzu argitze bat, eta da, bueno, pues, bakoitzak bere izen propioan itzengo dudala, eta nire nagusiek eskatu didate lehenengo hitza izatea, aklaratzeko ebai, en fin, ez dudala ordezkatzen evidentea da, baina, bueno, alata guzti, izango dute ikuskaritza. Ez dudala ordezkatzen, baizik eta nire izen propioan bakarrik izango dudala. Eta, bueno, arduria hori kenduta, zuek lekuko, orain ja pasako naz, ez dakit titularra, baina, fijatu naz gauza batean, kartelean agertzen da, bueno, niretzako motibatu nahuen gauza bat, eta izan da, arkatza, ez da. Eta arkatza agertzen da punta batean, kolore batekoa, grisa, gero bestaldeetik dago kolore anitzekoa, kolore askotakoa. Eta, bueno, pentsatu dut hori izan dela, nire ustez, bueno, islatzen duela, nire pentsakeraren, fin, sintesi on bat, ze hori nahiko nukenik, eskola publiko uniforme edo behintzat kafe guztiontzako administrazioak horrela ematen duelako, en fin, uniformitasun hori ikastetxe guztiontzako pasatzea, ba, tazioren hildotik eskola komunitateak, en fin, eraikitzen duten eskola publiko batzuetara. Eskatasun hori nahiko nuke, eskola publiko guztiontzako, egia da, beti, eskola publikoaren baloretan oinarrituta, baina askatasun hori nahiko nuke nik, eta gero eredu horretan sardadila nahi duena. Uste dut irudi hori ondo etorri zaidala asaltzeko lehenengo eta behin ere postura. Bale, eskerrik asko, Gonzalo. Marije? Ba, arratsalde honen da bizi, eta eskerrik asko, EH Bilduri, aukera hori matagatik. Bat eginez, bai Tasiok eta Gonzalok esan dutenarekin, ez zer errepikatuko eta justo ontaz pentsatzen, nik uste dut Rebekak eman duela oso titular, nire gustorako oso titular ona. Iraganeko politikak planteatzen dira eta aplikatzen dira gaur egun ere, alegia, mundua egunez egun aldatzen doa, gizartea, jendartea aldatzen doa egunez egun, baina nik baino askoza jakintxuago den batek eta hemen denok ezagutzen duzuen esaldia bota zuenean, santzuen 19. mendeko hezkuntza sistema bat kudeatzen ari gara 20. mendeko irakasleok 21. mendeko ikasleentzako arrazoi handia zaukan. Alegia, iraganera begira ari gara eta hezkuntza komunitatea aberatsa daukagu,
eragile izugarri nola esango nuke, ilusionanteak dauzkagu hezkuntzaren munduan, eta bai Tasiok eta bai Gonzalok esan duten moduan, oraindik ez dugu klak hori egin esateko, baina, bazen jartzera, bazen guk nahi dugun hezkuntza sistema, hezkuntza proiektu esango nuke lehendabizi, ze hezkuntza proiektu nahi dugu herri honentzat, bazen, denon artean hori horren bila, ez da, utz ditzagun, gure kalapitak izan ditugulako eta daukagulako eta izango ditugulako hemendik aurrera ere, baina utz ditzagun aparte eta goazan denok batera gure ametxekoa den horren bila, ia gai garen horretarako. Ia ba, Belen? Bueno, nire aldetik ere arratsaldeon hemen zaudeten guztioi, eta, bueno, nik konpartitzen dut ere beste hirurok aurretik aipatu dutena. Niri, esango nuke, momentu honetan, eta agian, bueno, gelan nagolako, irakasle bezala nagolako, une honetan, hezkuntza hitz egiterakoan hitzak etortzen zaizkit, lehendabizi nire burura, ez? Etortzen zait aukera berdintasuna, etortzen zait ekitatea, etortzen zait doakotasuna, eza, etortzen zait segregazioa, euskara, eta etortzen zait zenbat erronka ditugun, zenbat lan egiten ditugun, eta ze premia dugun aurrekotik eta aurrekoa ezagutzea, baina bereziki aurrera egitea, ez? Eta aurrera egitea, ez dakit klak egin behar dugun, edo klik, baina uste dut herri honek eta hezkuntza sistemak eta hezkuntza publikoak merezi duela, eta gero aukera eukiko dugu hitz egiteko, ba, 1983koa, eta 1983tikona eta gerokoari buruz. Ederto, eskerrik asko. Bueno, lehengo rondari hasiera emango diogu, eta bueno, bakoitzak 10 minututxo izango dituzu erantzuteko, Tasiorekin hasiko naiz, eta bueno, denboraz luzatzen bazarete lasai abizatuko dizue delako. Saiatu 10 minutu horiek regulatzen, baduzue, 6-7 minutu pasatutakoan abizatuko dizuet, zuek ere jakiteko bukatzea egon bar duzuela. Tasio, esan dugun bezala, begirada atzera botako dugu, 1983ra joango gara, zure kasuan suposatzen dut, legebiltzar barrura sartuko gaituzula. Ze garai historikotan sortu zen Euskal Eskola Publikoaren legea, ze giro bizi zen garai hartan, nahi bada, ze asmo politiko zegoen momentu hartan lege hori sortzeko, ez dakit, zure txanda. Bai, garai hartako egoera ulertzeko zertzela da batzuk. Bat, Ajurianeko paktua. Paktuaren baitan eta paktuaren espresio bezala izan zen Euskal Eskola Publikoko legea deitu zena. Alegia, 1989an martxan jartzen da Ajurianeko paktua eta berela zen PNV eta PSOEen gobernua ere martxan jartzen da, lehenik gobernua jartzen da, eta gero Ajurianeko paktua. Beraz, sistema osoaren, paktu horren izenburua, izan zen pakea eta normalizaziorako paktua, edo akordioa. Pakea bere dintzen zen, eta desagertzea, eta normalizazioa zuen, Euskal Herria espainola izatea. Beste datu bat, importantea. Frankismo garaitik, eskola publikoak garapen oso interesgarria eta oso esperantzagarria sortua zuen. Euskara lorean eta oroar eskola oso bizia, bizitasun ondia. Egon zen, irakasle benan aldi importante bat, izugarrizko lana egin zuena. Hiru, ikastolak oso indartzu zeuden. Eta bereziki Gipuzkoan, eskola publikoan gainetik zeuden ja. Eta bestetik, azken elementu bat zertzela da bat. Ezkerra bertzalen aldetik, kezka bat ere bageneukan. Eta ikastola mundutik gainera sortu zen kezka hori,
izan zen eskola, ikastolaren publikotasuna aitortu bazela, eta nola baiteko hasi gine hitz egiten konfluentzia bat ere buruz. Eskola publiko ikastolaren arte konfluentzia bat aurkitu bazela. Lau elementu horiek, kontuan izanik, PSOE eta PNV-ek ze helburu planteatu zioten eskola legeari. Lena normalizazioa, eta normalizazioa zen, hemen hiru sare balima zeuden, hori kendu behar zen. Ikastolen sarea desagertu behar zen nola bai. Eta ordun ikastola jarri behar ziren, ataka batean, esateko, edo oraingo eskola publikoan sartzen zerate, edo bezala pribatuak izango zerate. Eta orduan lortzen zuten, batzuk asimilatzea, eta batzuk sarean sartzea, eta oroak asimilatzea, esanaz, ez dago, hemen hirugarren biderik, ez dago bide propioerik. Espainiako estatuan ez duzik usten dagoela publiko eta pribatua. Ba, Euskal Herrian ere, publiko eta pribatua, eta puntu, ez dago beste biderik. Hori, nolabait, zen helburu, nire ustez, oso importantea. Bi, nik uste dut, bat zeula helburu bat ere, PSOEen aldetik batez ere, eskola publikoa prestigiatzeko. Eta nik uste dut, era horretan positiboa izan zela. Zer, nolabait, eskola publikoa indartzu zegoen, barne, lan oso importante bat egiten ari ziren euskalduntze eta pedagogia lorian ere, baina hori PSOEek biak zion ez bakarrik izen aldatu, ze justo lege horrekin hasi ziren izen aldatzen. Eta ze etzen eskola publiko da, herri eskola. Herri eskola, etzen kasualidadea izan, herri eskola deitzea eskola publikoari. Hori. Nolabait, prestigio hori herritartasunari berreskuratzeko, eta nik hori legeari ematen dion puntu positibo bakarra da. Eta gero, PNV eta PSOEen aldetik, nik uste dute egon zela, banak eta nolabait kontrol hezkuntza alorrian bakoitza bere esparru hartzera. Eta PNV izan zuen, gerra ematen zuten ikastola txikiak. Zer, gerra ematen zuten batez ere ikastola txikiak. Eta nola horiek txikiak izanik zorra zituzten, orduan itxo egin behar ziren, eta horiek publifikatu behar ziren. Hori izan zen, nire ustez, beraiek egindeko eskema. Oain, ikastola hondiak ez, eh? Ikastola hondiak mantendu behar dira ikastola bezala. Eta PSOEek esaten zuen, bueno, eskola publikoa den barruan, nik badaukat basa bat, eta bueno, sari bat emango diogu, edo errazteko dugu nolabait, nolabaiteko prestigioa emango dugu eskola publiko honi, eta nik berriro esaten dut, nik hori aspektu hori adibidez positibua ikusten duan puntu bakarren etarikoa da lege horren hori. Eta PSOE eta PNV-en artean egon zen, podere banaketa bat hezkuntza barnean. Podere banaketa bat, kontrol banaketa bat, bakoitzake hori. Eta hain zuzen ere, horren hain nabarmena izan zen hori, ze legearen bukaeran egin zuten gehigarri bat edo, ez dakit, aparte, gehigarri bat egin zuen, ze lege egin baino lehen egin zuten eskola ituna. PSOE eta PNV egin zuten eskola ituna, eta Euskadiko Ezkerrak. Eta eskola ituna horretan, Euskadiko Ezkerra nolabait hartu zuen gure konfluentzia idea eta bihurtu zuen integrazioa. Ja konfluentzia ez zen posible ikastola eta eskola publikoan artea. Integrazioa zen bide bakarra. 6 minutu pasatu dira eta zio. Bai, bai. Eta bukatzen dute honekin. Bukatzeko eskolak, hezkuntzak, eta ikastola eta eskola publikoa batez ere, eta oroak hezkuntzak, bazitun klabe batzuk, korapilo batzuk, askatu gabea, eta lege horrek nire ustez etzuna askatu bat ere. Bat, euskerarena aurretik bazeuden analisiak zeinen arabera ereduak
ereduak frakasatzen ari zirela. A eredu ez zule ezertelako balio, engaino bat zela. B eredu ere zer gutxirako. Bakarrik planteatu bezala, edo benetan, nola baiteko, euskeran, murgiltze eredu bat, eta bestela, etxegoela aurrera atzerik. Ba, beraiek planteatu zuten eredua. Beraz, gaku hori itzuten soluzionatu. Autonomiaren gakua, legeak aipatzen du izugarri autonomia. Baina autonomiaren gakoa etxan bideratu, bestea beste etxalako zinolako aukerarik eman, irakasleri propiorik egiteko, eta beraz administrazioen esku gelditzen da irakasleren arazo guztia. Eta ez da ere autonomia beraz ez, eta ez da ere publiko, pribatu, arteko, ez da bai da hori, Euskal Herrian, ikastolek, behar zuten errespetua do, behar zuten aitorpena zerbitzu publiko bezala toki propio bat edukiz, hori ere aukera galdu zen. Hortarako ere aukera galdu zen. Ederto, eskerrik askotazio. Gonzalo, antzeko galdera egingo dizut. Largotan mairuko legearen inguruan, ze helburu nagusi ikusten dizkiozu zuk lege horri, ze testu ingurutan kokatzen da lege horri, hortik apur bat? Bueno, pues galdera berdintzua eta erantzuna pues berdintzua izan beharko da. Tasioren ildotik joango naz, bueno, uste dut guztiok ezagutzen dugula historia, 80ko hamarkadan, pues hasi izan erkidegoko autonomia eta administrazioak lehenengo Garaikoetxearen jaurlaritza jaso zituen hiru sare, nolabait. Eskola estatalak, eskolak diru laguntzak pribatuak funtzionatzen zirenak, batez be konfesionalak, eta ikastolak. Eta orduan gora bera handiak egon ziren 12 urtetan zehar. Nola eraiki eskola publiko nazionala. Eta seguramente lehenengo ez dakit, definizioa izan zen, pues, igual ikastoleetatik eredu hori eraikitzea. Lehenengo Eusko Jaurlaritzak atera zuen, ez dakit, ze mailako lege bat, ez dakit, dekretua edo ze izan zen, non onartzen zen, bueno, ematen zitzaien ikastolei aitortza bat, eta aitortza bitxia, da, bitxea orain daukagun mentalitatearekin, eta zan, ba, zirela ikastetxe publikoak ez estatalak. Gero aitortza hori galdu zan, gero etorri zan EIKE, gero eskerrak aurkeztu zuen, enfin, proposamen bat, ea pasatzeko eskola publikara ikastolak, eta, bueno, azkenean, eskola publikoaren legeak onerako edo txarrerako, akatzekin edo akatze barik, 12 urtetan egon zan gorak taberak, horrekin bukatutzat eman zuen, eta erabaki zuen tasiok esan zuena. Orduan, nik uste dut legea egin zala, horren beste urtetan zehar, ikamika edo tirabira edo nolabait gatazka edo bukatutzat emateko. Lehenengoa zan, adibidez, ze txertaketa egin ikastolentzako, edo nola bateratu prozesu bat, agian batzuk hitz egiten zuten ez asimilatzea, konfluentzia egin behar zala, eta bueno, pues, nola gauzatu hori, zer egin nolabait ikastolekin, eta beste helburu bat izan zen, nola definitu eskola publiko bat edo eskola publiko baten eredua. Irurtetan, ikastolak ere, euren topaketak egin zituzten, euren ekarpenak egiteko, eta, bueno, ez da bida giro horretan, azkenean, PNV-ek eta PSOE-ek aprobatu zuten lege bat. PNV eta PSOE-ek aprobatu zuten, diot berriz errepikatu dut, uste dut dala nabigatzaileen txako abizu bat, kontuan hartuta dagoen koiuntura bebai. Bueno,
garai hartan nolabait situatzeko zintzuk ziren benetan egon ziren ba, posturak, nik beskribatu baino ez dut egingo, postura ez dut hartuko une honetan, pues garai hartan erailako buesak eta bere hitzak legebiltzarrean izan ziren. Se da culmen a la confluencia de las ikastolas y se llega por fin a un sistema educativo con dos redes. Las energías se van a poder dedicar sin distracción a la reforma. Con esta ley se termina con la ambigüedad de las ikastolas y su modelo que no se sabe si es público o privado, pero que en el fondo siguen defendiendo la tercera red. Eta zehatz mehatz legeak horrela zioen eta dio, oraindik indarrean dagoelako. Las ikastolas, escuelas nacidas en el periodo preconstitucional con el fin principal de enseñar en euskera, han ido extendiéndose desde 1978, en muchos casos con dificultades económicas y materiales que han sido suplidas por los poderes públicos hasta configurar un conjunto de centros, muchos de los cuales se han acogido a los convenios particulares amparados por la ley 10 de 1988, Rekalderekin sinatu zana, konfluentziarena. La ley, en su disposición adicional séptima, permite la opción libre de esas ikastolas entre la confluencia y la república o su permanencia definitiva como centros privados, garantizando lo establecido en la ley para la confluencia de las ikastolas, de forma que, eta hori da azpimagarriena, el sistema educativo se configure definitivamente, zioke esan duen moduan, y sin ambigüedades en dos redes, una pública y otra privada. Eta bigarren helburuari dagokionez, hau da, Euskal Eskola Publikoaren definizioarena, pues legeak argi utzi zuen zeintzuk izan ziren ikastetxe publikoak, eta lehenengo artikuluak dio, bakarrik dira ikastetxe publikoak administrazioaren titulartasunapean geratzen direnak. Bueno, pues horretarako egin zan, bukatzeko, en fin, indefinizio etapa batekin, eta jakina, batzuentzako hori etzan eredu onargarria, eredu hori etzen nahi zuten eredua, eredu administratibista eta uniformea zalako, eta, pues, en fin, estatu zentralari edo zentralaren ereduari jarraitzen zaiola leporatzen zitzaion, ezta? Bueno, beste batzuentzako ordea, pues, eskola publikoa pues, inguruko lurralden ereduaren en fin, arabera homologatuta geratu zen, eta horrekin ikastolekin izandako goraberak, itunak, legeak, dirulaguntzak, ba, bukatutzat eman ziren, hala pentsatzen zuten. Eta esan didazu bigarren parte bat, galderan, zeintzuk izan ziren pues, ezaugarri nagusiak edo eduki nagusiak, ni bi bakarrik, iru minutu. Bai, iru minutu ditut, bata, litzateke, pues, Euskal Eskola Publikoaren nortasunaren ezaugarriak eta legeak esaten du, Euskal Eskola Publikoa anitza, elebiduna, demokratikoa, Euskal Gizartearen zerbitzura dagoena, gizarte eta kultura mailan bere ingurunean errotuta, partaidetzazkoa, ezberdintasunen berdintzailea, diversitateen bateratzailea, eta manipulaziorik ez, hau da kanpoan geratu behar zirela, ideologiazko doktrinak, ezta? Bueno, printzipioetan nik dakidala problemarik etzen egon. Gako nagusiena, taziok aipatu zuen moduan, zan pues, ikastetxen autonomia. Eta pues, hori azken finan zen, une horretan eztabaidaren muina. Eta horregatik legea baino, erdia baino gehiago, dedikatu zen gai horretara. Eta, bueno, pues, ez dakit demora izango dudan, bai, badaukat, bueno, pues, han berriz, herripika irakurri nahi ditut Buesaren hitzak, eta besteen hitzak ze uste dut ondo islatzen dutela zeintzuk ziren garai hartako posturak. Buesak esan zuen, la autonomía se otorga a los centros, que se otorga a los centros, puede permitir superar la excesiva rigidez funcional que impide un desenvolvimiento ágil y eficiente de las escuelas públicas. No es la que algunos querrían, pero es un avance muy importante. Oposizioak ordea bestelako jarrera azaldu zuen, Uliberik uste dut horrela hitz egin zuen.
La autonomía que se ofrece a los centros es insuficiente y coloca a los centros en posición de dependencia respecto a la administración. Los centros tienen una autonomía para proponer, pero no para decidir. En la práctica, los centros no van a poder decidir nada sobre la agente principal, eta hau gauko nagusia da, sobre la agente principal de la escuela pública, el profesorado. Eta herri batasuna, horrela bere bozeramaleak horrela hitz egin zuen, eta uste dut zu izan zinela, Tasio, ez dakite erderaz edo euskeraz hitz egin zenuen, baina esta ley está lejos de lo que debe ser una nueva escuela pública vasca, ontxe bukatzen dut, una escuela autoorganizada, no administrativizada. Para ello, de tener capacidad para definir su personalidad jurídica propia, para seleccionar al profesorado y para crear una alternativa al funcionariado por medio de contrataciones con vistas a crear un verdadero profesorado propio. Bueno, sin más, bakarrik esan nahi dut, pues gero garatzen dala autonomia hiru arlotan, autonomia pedagogikoa, antolakuntza eta kudeaketa autonomia eta dakizuenez, gero nahiz eta intentzio horiek, asmo horiek ondo islatuta egon, zoritxarrez ez da garatu, ez da minimo bat ere. Eskerrik asko, Gonzalo. Marije, zurekin antzerako galdera, zer nolako ondorioak izan zituen lege horrek, nola bizi izan zenuen zukori, eta bueno, parte hartzen zenuen hezkuntza mugimenduak nola bizi izan zuen garai hori? Ba, oso garai tensua izan zen, eta gainera, nik gehiago hitz egingo dut hezkuntza mugimendutik, alde sozialetik eta eskoletatik, bai, ja dagoeneko politikoki kokatu dute, bai, Gonzalok eta Tasio, nik momentu horretan horrela bizi nuen. Eta nik uste dut, galdu egin zela aukera bat, benetan Euskal Eskolaren edo Euskal Eskola Publiko Berri aztakin nola deitu nahi diogun edo Euskal Eskola Herri Eskola hori denon artean lantzeko. Izan ere, karo, bazeto zen ja laroita pikotik edo zurrumurruak, legea badator, ez dator, zirriborro bat egingo da orain entzuten ari direnaren antzekoak, baina duela 30 urte, gauza bera. Orduan, hoiek entzuten ari zirela, gauza oso positibo bat egin zuen Euskal Herriko Hezkuntza Komunitateak, hegoaldekoak, bildu egin ziren. Hezkuntzak, Euskal Hezkuntzak izan nahi zituen edo behar zituen ezaugarriak, oinarrizko ezaugarriak adosteko. Eta horrela sortu zen, bere garaian plataforma izanarekin sortu zen sortzen plataforma. Hor argin biltzen ziren pertsonalki eta baita ere batzuk zera norbere eragilearen izenean edo ordezkapenean, baina normalean pertsonalki Euskal Hezkuntza hitz egin nahi zuten guztiek. Eta antzeuden sare guztietako jendea zegoen, ideologia guztietako jendea eta urrats batzuk eman ziren oso importanteak. Baina etorri zen, legearen pausuak, etorri ziren zirriborroak, etorri ziren batzuentzako gauza batzuk onargarriak ziren, beste batzuentzako ez, baina bakoitzak bazituen bere interesak, lege horri alde batetik edo bestetik, etzeko guztiok, denok, batzuk balde batetik, beste batzuk bestetik, eta interes horiek tarteko sortzen plataforma bere horretan gelditu zen. Gero pasa zen beste gauza batzuk izatera, Nafarroara pasatu zen, eta oraindik martxan dago, baina oinarrizko printzipio batzuk adostu ondoren, bakoitzaren edo eragile desberdinen interesen arteko talkak eraginda, plataformari desegin egin zen, eta galdu zen aukera hori, lege bat plasmatzeko non denon interesak edo denon behintzat adostutako, denon artean adostutakoak aurrera amateko. Hori izan zen, nik uste dut, kolpeetako bat. Etzan izan bakarra, izan ere ni momentu hortan, lehen ikoitzek esan duen moduan, nik ikastola baten hain nintzen lanean, langile ikastolan, Hernanin, eta han hor erabaki egin behar zen. Ze ikastolak publifikatuko ziren, zeintzuk geldituko ziren sare pribatuan, asanbladak egiten ziren oso maiz, oso gai potentea zen, eta noski hemen zaudeten askok, bakoitzak bere lekuan seguruna bizi izan zuen hori ere ez. Nik langiletik bizi izan nuen,
posturak oso orekatuta zeuden, eta tensio momentuak handiak izan ziren, oso handiak. Baina, behintzat, ikastola horretan, momentu hartan, adostasun batera iritsi ginen. Ateratzen dena, ateratzen dela, denok egingo dugu aurrera batera. Baina hori etzan leku guztietan gertatu. Eta herri askotan, ja ez bakarrik eskoletan ez, eta herri askotan oraindik irauten duen gatazka da. Hor sortu zen, batzuk traidoreak ziren alde batera, beste batzuk traidoreak bestera, familien artean, eta bereziki izan ziren oso kerespanago, hori herri askotan gertatu zen, baina bereziki esango nuke bost herri izan zirela, zera hori, eragin hori hain izan zela handia, zen ikastolak banatu egin zirela. Bi zati egin ziren eta zati bat gelditu zen joan zen publikora, beste bat pribatura. Otaiek oso kerezpanago eta zauzenduko idazue izan ziren Leioa, Azpeiti, Beasain, Elorrio eta ba, eta hori jo. Eta horrelako egoera bizitzea oso harreman onak izan zituzten pertsonen artean eta herritarren artean eta familien artean oso gogorra izan zen. Eta tristeena da, 25 urteren ondoren, oraindik horrek badirauela. Eta ezkarela gai izan hori gainditzeko. Lehen tasiok esan zuen, asmo batekin egin zirela gauza horiek. Nik ez dakit horrela izan zen, ala ez. Eta nahiz horretan sartuko, baina benetan liskarra sortu nahi izan bazuten, edarki egin zuten euren lana. Oso, oso ondo egin zuten eta guk oso gaizki. Oso gaizki. Hori alde batetik, baina beste alde batetik ere, lehen esan duan moduan, hori jendearen artean, herritarren artean, baina eragileen artean ere gauza bera gertatu zen. Gauza bera gertatu zen. Ez dut esango aurretik izugarrizko harreman ona eta maitasunezkoa zegoela eragileen artean, ez bakoitzak bere aldera tiratzen zuen, bere ideologiarekin eta bere egiteko moduekin, normala da. Baina lortu zen bide bat egitea elkarrekin. Baina legeak, lege horren ondorioz, eta han emandako historia eta tramila guztien ondorioz, eragileen artean lehen zegoen, elkartasun handia ezpazuen ere, orain atomizatu egiten dira eragileak. Eta bakoitza bere intereseri begira jartzen da. Dena bakoitza bereari begira. Beraz, zer egin izan zuen lege horrek edo lege horren prozesuak Euskal Hezkuntzan? Terriblea, terriblea. Nik horrela gogoratzen dut, eta gainera, esan dut, tristena da, oraindik ezkeralak gai izan hori gainditzeko. Ederto, Belen, hain kaltegarria izan zen, hain gatazkatsua? Agian nire egiten diazun galdera, Marijek erantzun duenarekin, edo galdera berdintxua da, ez? Nik ere hitz egingo dut pixka bat nire esperientziatik. Nik 82an, 77tik Umandi ikastolan nengoen Gasteizen, eta bizi izan nuen bai aurreko urtea eta legea suposatzen zuena, suposatu zuena. Badaude gauza batzuk, aipatu dituzue igual gainetik, nik hiru gauza bai aipatu nahi ditut. Zeren alderdi politikoak zituzten interesak bat nator esan denarekin maila handi batean, baina nik uste dut irakaskuntzan bai eskola orduan estatala oraindik deitzen zitzaion maila batean, edo hortik ondorengoa zen, eta bai ikastroetan sektore zabal bat egon zela aurreko urteetan, nolabait Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzen. Eta niri galdetzen zenidaten ere giroaz, ez? Eta irakaskuntzan zegoen giroa, gizartean zegoen giroarekin zerikusia handia zeukan. Momentu hartan nahiko bizia zen, aktiboa, asko eztabaidatzen zen, parte hartzen nahiko handia zegoen. Eta nolabait hori denak kontutan eduki behar da gainera hezkuntzan eta irakaskuntzan, bai 70ko hamarkadan eta 80ko hamarkadan
hasieran mintzat, irakasle asko sartu ginela lanera bapatean, lege berriarekin, Bihar Palazi legearen ondoren, eta barreta bat, eta orduan jende gazte asko geunden, belaunaldia berdinekoak momentu hartan irakaskuntzan lanean. Eta horrek ematen zion, baita ere, ilusioa, gogoa, gauzak egiteko, berrikuntza pedagogikoak edozein zaretan esango nuke zen adarra aipatu nahi dut, oso garrantzitsua izan zelako momentu hartan, edo zenbat milaka eta milaka irakasle eskola estatala zen hartatik, joan ziren poliki-poliki euskalduntzen denbora rekord batean posible egiteko euskalduntzea, gero bakoitzak baloratuko du hori zer den, baina eskoletan nik uste dut garai horretako lekukoak direla, ez? Eta, bueno, gauza gehiago aipatu daitezke, baina nik zan nahi dudana da eskola, euskal eskola publikoaren, euskal eskola publiko berriaren aldarrikapena barnetik ere, eta esango nuke indar gehiagorekin alderdien aldetik baino, egiten genuela garai hartan. Eta hiru gauza ipiniko ditut mai gainean, 80ko hamarkadan ja zen ikastoletan geundenok sektore bat behintzat hasieratik oso argi geneukan gure helmuga eskola publiko bat zela, eskola publikoa izatea, eta horretarako bi zaren konfluentzia bat egitea aldarrikatzen genuen. Eta 80ko hamarkadan ja egin ziren lehendabiziko fusioak herri txikietan ikastola eta eskola batzuen artean. Ez bat edo bi, nahikotxo, egia da herri txikietan egin zirela nun bi eskola helburu publikoa edo izaera publikoarekin mantentzea zentzurik ez zuen momentu hartan, ez? Eta bueno, bai Araban, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian eman ziren horiek, ez? Ondoren aipatu du ez dakit Gonzalo edo bueno, EIKE proposamena lege bat izan zen, EIKE, bai gobernuak, bai legebiltzarrak onartu zuena. Eta nik uste dut bai ezkerrekoak ginelak, abertzaleak ginenak, kontra egin genuela. Besteak beste EIKEk publikoaren barnean bizare mantentzen zituelako. Bat estatala zena, transferitua ja izan zena momentu hartan, Jaurlaritzaren esku zegoena, eta beste bat ente autonomiko baten eskuetan EIKE deitutakoa gelditzen zena. Eta hori ere azkenean, gero elegite bat egon zen estatutik, hemen kriston historia liskarrak sortu ziren, eta ez zuen aurrera egin, ez? Eta aipatu nahi dut beste mugimendu bat, sortzenen sorrera gogoratzen dut oso ondo, eta Hernaniko bilera luze haiek, baina horren aldez aurretik, eta zioko zondo gogoratuko du EPA garaia, ez? Euskal Eskola Publikoaren aldeko mugimendua. Eta hori ere izan zen aurrekari bat legearen aldetik. Eta hor, elkartzen ginen bereziki bi sektoretako, bi zaretako jendea, bereziki ikastoletakoak, eta hor aldarrikatzen genuen guretzat zer zan ere Euskal Eskola Publiko berri hori. Eta joan ginen definitzen ere, eta benetan ez ditu definizioak emango, zeren momentu honetan definitzen den modua eta orduan definitzen genuen modua antzeko parezido da. Betiko leloak nolabait edo betiko gauzak esaten ditugu eta esaten genituen. Eta nik uste dut aurrekari horiek ere oso importanteak direla kontutan izatea jakiteko ondoren gertatutakoa. Zergaitik iristen da momentu bat, nun lege bat eskola publikoaren zen, aldez aurretik konfluentzi lege bat egon zen, nun ja ikastolek gure ondasuna maila batean eman genion Jaurlaritzari diru laguntzaren truke gure iraupenerako besteak beste. Zer momentu honetan, onartu behar da, ikastola asko eta asko oso egoera larrian, zegoela, ez? Arabako kasua ezberdina izan zen, zen Araban, ikastola gehienak ordurako ja diputazio barruan zeuden. Orduan, zuten estatus berezi bat ere. Ez denak, adibidez nirea ez, gu federazio barnean geuden, baina orokorrean horrela zen, ez?
Eta legea agertzen denean, bueno, ba, nik Marijek egiten duen azterketarekin maila batean bat nato. Osea, hor, batzuk ulertu genuen, ni neuk adibidez, legea etzela ona, ezuela jasotzen, eskatzen genuen guztia, ez zela benetako konfluentzi bat, bakarrik pintzelada batzuk sartzen zirela legean, baina, ala eta guztiz, batzuk, pentsatzen genuen, hobe barrutik aurrera egitea, kanpotik baino. Eta mai gainean zegoena gaur egun dagoen gauza bera da, eh? Da ekitatearena, aukera berdintasuna, bi eskola motak ez dute herri baten geroa eta kohesioa lortzen, eta hobe barrutik lan egitea, eta joatea poliki-poliki mantendu soinarrizko gauza batzu. Hiru minutu belen. Bale, ezkerrik asko. Bidea egiten, ez? Eta hori izan zen batzuen autoa. Aukera galdua izan zen, nolabait, adostasuna apurtu zelako, eta hor, iritsi desberdinak ditugu, baina nik uste dut zilegi dela mai gainean ipintzea, niretzat aukera galdua izan zen elkarrekin ezartzea denak orduko eskola publikoan. Ez egitea bat momentu hartan bloke bezala eta barrutik lan egitea geneukan esperientzi guztiarekin, iritsi guztiarekin, ikuspuntuak eta tresna, zen ordurako tresna asko zeuden martxan barrutik lan egitea. Inoiz ez dugu jakingo, zer izan zen galduena edo, baina bakoitzak ba hor bere moduan bizi izan zen, ez? Gero legetik egia da, gauza asko ez direla garatu, inolaz ere, ez, autonomiarena, baina uste dut autonomia aipatzen dugu, baina esango nuke gaur egun orduan genituen eztabaida berdina eukiko genituzkela autonomiaren inguruan. Eta irakaslegoaren inguruan ere bai, naiz eta denok defendatu, segurazki beste irakaslego sistema bat beharrezkoa dugula une honetan ere bai. Egun duguna ez delako egokia, nahikoa eta bar. Baina funtsean pentsatzen dut, eztabaidak eukiko genituzkela, ez? Eta, bueno, bakarrik nire aldetik hori, osea, nire ikastola ere Marijenen abezala eta ziren abezala publikora joan ginen, eta, bueno, bakoitzak iritsi, hemen gaude, ez da baidatzen berriro, ba, orduko giroaz. Baina bai zegoen, belaunaldi berri bat ikastetxeetan, ilusioarekin, gogoarekin, bai zare batean, zein bestean, aurrera egiteko. Eta hautsak arrotzen genituen asko, batzutan igual, gehiegi ere bai. Ederto, eskerrik asko. Bueno, bigarren blokeari hasiera emango diogu. Oraingoan laburragoak izatea eskatuko dizu eta 10 minutu beharrean 5 minutu izango dituzue. Bigarren buelta horretan nahi izan ez gero aurretik utzi dituzuen gai batzuk atera aldituzue noski edo zuen artean zerbait erantzun nahi baduzu ere aukera hori daukazue jakina. Beraz tazio, zurekin jarraitzeko legean sartuta Euskal Eskola Publikoaren legea deritzo. Baina zer deuka Euskaletik, zer deuka menpekotik? Madrilgo estatuko legeak organikoak dira, beraz gainontzeko hezkuntza lege guztiak menpekoak dira, horren inguruan zure iritzia. Bai, bizten da, eta hori da azken finean gako importanten iteriko bat, hori. Guke nahi dugu egin gure eskola, eskola propioa, baina herri menberatu izanik. Eta oso zaila da herri menberatua balimazera eskola propio bat egitea. Izango da propioa itxuraz izango da propioa. Eta nik zergatik, ba, autonomia estatutuak bere 16. artikuluan hasten da esanaz komunitate honek kompetentzia osoak ditu hezkuntzan. Izan ezik
Eta bidaltzen du konstituzioaren 27. artikulura. Eta konstituzioaren 27. artikuluak ba oso garbi dio, lege organiko, estatuaren lege organiko guztiak direla bete beharrak autonomia estatutu guztietan. Eta beraz, autonomia estatutuak posible dola garatzea lege batzuk egitea, baina beti ere Madridako lege organikoaren ildoa oso ondo errespetatuz. Beraz, agintaritza osoa, irakaskuntzan ere, gauza importantenetan, ba, beraien esku dago. Eta nik hor, legeetik aparte oso importantea da borondate politikoa edukitzea, eta borondate politikoekin pausu asko eman daitezke. Claro, legea kontra duzunean eta borondate politikorik ez dagoenean, hori batez ere egindalakoz. Ze, belenzuk esaten duzu bezala egia da, eta lehen esan du nik, ne uste dut 1968 aurrera hezkuntzan Euskal Herria bizi-bizia izan zen. Baina zerbaiten bizia izan bali mazen hezkuntzan izan zen. Nik uste dut, esparru gutxi daudela herrian, hezkuntzan aina lan egin zenik garai hartan, eta berrikuntza lorrean, euskalduntza lorrean, horrengatik nik lege horrek etzun nolabait gelditu aurretik zetorren uholdea. Baina lege hori izan nolabaiteko mugarri bat eskola publikori bultzada emateko. Ez, nik uste dut, alderantziz, sortu zuen, lortu zuen liskagaren ondoren, indarrak, nik uste dut epeldu egin zirela. Eta eskola publikoare era horretan, etxala irabazle izan, zoritxarrez. Ba, irakasleen artean ere, ba, zauri batzuk gutxi zituelako, eta ez genokologos jakin, edo sistemak jakin zuelako, trifulka eta gure arteko eztabaidak sasatzen, hain zuzen ere, bueno, ba, erri menperatu bat, bati, menberatu batek sortzen duenean mohimendu bat, ikastola bezalako mohimendu bat. Zeinean, gauza asko ikusten ditugu hobetu biharrak eta oso kritiko gauza askotan. Baina mohimendu bezala erri ekimena bat ikusten denean, testatu ikusten duzunean erri ekimena hori itxotzen ari dela, orduan, ba, errebelatore egiten da, erriko sektore asko errebelatu egiten da, zapalkuntza horren, torduan, nola baitiko guk, eta ni jarraitzen dut planteatzen konfluentzia bide hori, biak direla Euskal Errepublikan, Euskal Estatu horretan, sortu behar dugun eskola horren oinarriak biak direla. Biak. Ikastolak eta eskola publikoak. Orain, momentu honetan eskola publiko hori ere, eta ez ikastola, ez da gure eskola propioa. Da aldugun neurrian egindako eskola propioa, baina estatuaren esi guztiak markatzen duen marko batean egina dago. Bai eskola publiko eta bai ikastolak ere, hori, baina herri honek badu nahi bat eta badu biak izan bat, herri bezala, bere eskola propio bat eratzen joateko. Eta momentu honetan, nik uste dut, legeak eta borondate politiko ezak ez digu usten, gu nahiko genuken modu bateratuan lan egiten. Eta nik uste dut, momentu honetan, ekarpen handi egiten nahi dela. Bai ikastola mohimenduak, eta bai eskola publikoaren, orduan beraz, biak dira zutabeak, biak dira importanteak. Eta nik idazki batzuetan ikusten dudanean, eskola publikoko batzuk izaten. Bukatzen fantazio. Ez, eskola publikoa da Euskal Errepublikako eskolaren zutabea. Zutabe bat, izango da. Zutabea, nik uste dut norberak berea defenditzea ondo dago, baina bestiak nola bai baztertzea etxaiti duetzen egokia. Eta orduan, eta berdin, min hartzen dut, eta ez dut inundik inora onartzen, zate ez, ikastola da herri eskolaren muina, herri honek sortu duen eskola, eta beraz, ikastola da jarraitu behar dugun eredua. Bueno, nik esaten dut, da ekarpen importante bat, da zutabe bat, hori, ez da bakarra, hori. Orduan, beraz, planteamendu eskluienteak,
denetxat oso kaltegarria dira. Ta, Juan Bargera planteamendu inkluienteak egiten, norberarena defenditu, esklubizatu gabe, eta bakartzat jo gabe, eta onartuz eta errespetatuz besteen ekarpena. Eta biharko eskola hori egin nahi baldin badugu, eta serio egin nahi baldin badugu, nik uste dut lehenengo printzipio dela aitortzia besteen ekarpenak, eta gero itxeingo dugu, nire ustez, ze oinarri planteatu behar dituen etorkizune begira. Baina horren inguruan ekarpentsa dugu. Eskerrik asko tazio, Gonzalo, buelta zugana. Lege horrek bere ondoren marko normatibo hori adostuta, onartuta, parlamentuan, bestelako dekretu itunak izan zituen, horren inguruan zure txanda. Bueno, berez, legeak etzuen egarri ez itunik, ez lege garapenik edaten zutenak lege horretatik egia da, dekretuak egon direla, baina ikastetxe guztiontzako gero ikusiko dut. Ituna egon zan, baina ez ostekoa, baizik eta aurrekoa. Orduan, bueno, nik aipamen txiki batzuk egingo ditut, kokatzeko testu ingurua, ituna egin zan, kezka zegoelako, bi gauzaren gatik, lehenengoa, pues, jaiotze tasa behera joan zan, pasau ginen 50.000 jaiotze tasa edukitzetik, pues, ia 18-17 jaiotze izatera, eta, bueno, pues, karo, han horrek sortzen zuen kriston lehia ikastetxen artean eta zaren artean. Garai hartan, eskola publikoa legea, oza, eskola publikoaren legea aprobatu baino lehen, eskola publikoaren, en fin, porcentaia, euneko 40 zan bakarrik. Horrekin, horri gehitzen badiozu, LOCSEK ekarri zuen erreforma derrigortasuna luzatuz, suposatzen zuenarekin, eta zer suposatzen zuen, suposatzen zuen bi urte gehiago derrigortasuna luzatzen zala, eta itunak ere. Eta orduan, en fin, desastre bat iragartzen zan, eta, bueno, nolabait babeste arren, pues, ituna egin zan, eta itunean aprobatu zen, gela gehiago kontzertatu ez emotea, eta, bueno, nolabait horreka hori mantentzea arren. Oraindik ikusita, pues, en fin, ze frutuak, ze ondorioak ekarri zituen paktuak, pues, argilunak uste dute, ikusi ditugula, ez da, ikusi aldugula. Batetik, bueno, egia da, gela gehiago ez zirela konzertatu, baina nik pentsatzen dute sendotu zala, itunpeko zarea, diru asko jaso zuelako. Lehenengo eta behin ikastolak, eta ikastolen arian, edo gainotzeko ikastetxe pribatuek. Lehenengo eta behin aprobatu zen aurrekontu bat paktua garatzeko 10.000 milioikoa, parketu 19.000 milioikoa pesetetan, eta bukaeran Oliverik parlamentuan onartu zuen gastatu zirela iaia 50.000 euro. Orduan, egia da euro parketu peseta. Orduan egia da, oreka bat mantendu zala, agian zerbait babestuta geratu zen eskola publikoa, baina beste arlo batzuei begiratuta, nire ustez, eskola konzertatua sendotu zen gehiago. Zer garapenik ez etzen egon, baina bai aipaitu nahiko nuke beste lege bat eskola publikoaren legearen bikia dana, eta izan zen irakasleen kidegokoa, euskal, suposatzen da, euskal kidegokoak zirela, baina egia da, onartu behar dela, pues, izan zela estatuaren kalko bat. Legeak berak esan zuen ezin da alde batera utzi lege honen lege esparrua estua dela.
Pues claro, estua zala, pues markoa estatala zalako. Eta gainela horrela konsagratu geratu zen, ezagutzen dugun funtzionariotzaren eredua, estatuaren erreplika dana. Ostean, eta ja bukatzen dut, ba, etorri dira beste dekretu batzuk, bai euskal kurrikulumak, edo kurrikulumen inguruan, bai eskola maparena, bai ikasleen matrikulazioarena, duela gutxi azken, enfin, azken aldiz argitaratu da, hau, egon dira batzuk 2008ko urte, bueno, horretan inguruan, eta beste batzuk ordea ostean etorri dira, 2005 inguruan, baina horiek izan dira ikastetxe guztiontzako, sistema osorako, ez eskola publikoaren legearen ondorio moduan. Eta bai, esan aldut ja bukatzeko, ba, gauza bitxi bat komentatu nahiko nuke. Euskal Eskola Publikoaren legeak dio argi eta garbi ziurtatu, administrazioa ziurtatuko duela, nahi duenentzat plaza bat eskola publikoan. 2008ko eskola maparen dekretuan ordea esaten da ziurtatzen duela plaza bat, baina ez du esaten publikoa izan behar danik, baizik eta diruz hornitutako ikastetxe batean ziurtatzen dela. Kontraesan bat da, gure legediaren barruan, suposatzen da legea jerarkian gorago dagoela, baina gauzak hil horretatik joan direla, eta hori horren seinalea da, pues, adibidea jarri dudana. Ondo da, Marije, legearen argi ilunak zure iritziz? Nik uste dut baita ziok eta baita Gonzalo kerio oso ondo kokatu dituztela, ez? Niko gandok duela, zizango dira, igual ja ama bosturtea, ba, igual legearen 10. urte hurrenean edo, tokatu zitzaidan azterketa txiki bat egitea legearena. Eta artikuluz artikulu, atalez atal, aztertu nuen, zer betetzen zan, ze gauza batzuk politiak dira legean. Idatzita eta oso politiak dira, guapa, ondo. Eta legeak ditu 60 artikulu, ez dakit zenbat, eta gero ebazpen eta ez dakit zer bat eta beste dena batuta, izango ditu 80 atal, gutxi gora bera, ez dakit zenbaki zehatza. Baina gogoan daukat, 10 urtetara, 80 artikulu horietatik 40 ez zirela betetzen. Gutxienez, 40 ez zirela betetzen. Hola da, ez da, Gonzalo? Bai. Ez zira betetzen. Eta 25 urteren ondoren 40 artikulu horiek ez zira betetzen. Berdintxu jarraitzen dugu. Beraz, egin zan lege bat, sortu zana, eta esatezu, bueno, norbaiten onerako balitz, baina esatezu, baina zer aurreratu dugu lege hori aplikatzearekin. Aber, ez dutukatuko, aurrerapenen bat egongo zala. Niri momentu honetan ez datorki burura, benetan esaten ez bat. Baina, lehen tasiok esan duena, ez da izan eskola publikoa bere indartzeko eta berrikuntzan bultzatzeko, edo nik bintzat ez diote ikusi hori. Ez dut horrekin esan nahi, ez denik eman hori, baina ez legeari esker, baizik eta eskoletan ari diren profesionalei esker, gurasoi esker, zera ikaslei esker, ez legeari esker. Baina bai, hezkuntza komunitateei esker. Horretan, lan asko handia egin da, eta bereziki, hori, 80. hamarkadatik aurrera, handia. Eta beste bitxikeria bat, bada, legea bera zeratzean, aztertzean, bazeudela artikulu batzuk idatzita, ezin zirenak bete. Alegia, beste lege altuago batek, kasu horretan, funtzio publikoaren legeak esate baterako, esaten zuen, artikulu batean, eta gainera eske gogoan daukat esaten ulako, baina, aber, mesedaz, esaten zuen. Aber, zuzendaria, ikastetxeko zuzendaria, gutxi gora bera, eskolako ordezkaritza organo gorenaren ordezkaria da. Alegia, bete behar du, edo beteko du, eskolako ordezkaritza organo gorenak esaten duena. Gezurra, galanta. Zuzendariak beteko du administrazioak esaten diona. Eta ordezkaritza organo gorenak
bat egiten badu horrekin, estupendo, baina ez badu bat egiten, ez da egia, zeren funtzio publikoaren legeak esaten du alderantzizkoa. Funtzionarioa dela eta bete behar duela administrazioaren agindua. Beraz, esatezu, nola demontre engainatzen duzu jendea horrela? Eta hori tontokeri bada, ez, nahi dut, ez da tontokeri bat, barkatu, ez da tontokeri bat, baina da anekdota bat. Eta horren, artikulu horren antzera, badaude beste batzuk. Esatezu, jo, Beraz, ba, ez dakit, eragina, ba, lehen esan dugun eta onerako gauza handirik ez duela karri iruditzen zait, eta bereziki autonomiaren kontuarekin horrere, ba, lehen, belenek esan du, orain hasiko bagina hortaz izketan, seguru puntu berdinetan eztabaidan jarriko ginatekela. Seguru nago, baina seguru nago, baita ere, borondatea izan da, eta esaten badigute, autonomia, zuek adostutakoa lege baten islatuko da, eta aurrera eramango da, ez orain arte kolegio honetan bezala, adostuko genukela. Adostuko genuke zalantzarik gabe. Eztabaidan pasatuko genituzkela bi urte, tambien, hori fijo, sagutzen ditugu eure buruak, baina adostuko genuela ere, nik uste dut baietz. Erto, ba, bukatzeko bigarren rondarekin belen, 5 minututan, hildo beretik. Egia zan, gauza gutxi utzi dute esateko. Nik uste dut importantea dela denak esan duzu, ez? Baina bai lege hori eta beste lege edo arau guztiak egin direnak arrazkero eta egingo direnak gaur egun egiten baldin badira ere, Madrilgo arautegiaren pean gaude une oro. Eta horrek bai, bueno, suposatzen duela, bueno, suposatu ustut ez dela esaten, horrek bai ekartzen duela momentu honetan arazo larri bat, aurrera egiteko beste bide batzuk ere esploratzeko. Beti topatzen gara oinarrizko legediarekin, ez? Eta orduan ere hori hor zegoen zalantzarik gabe. Nik esango nuke, momentu honetan, orduan baino okerrago gaudela maila horretan. Agian percepzio bada, ez du inolako oinarririk, baina esango nuke okerrago gaudela. Nik esango nuke legeak, lege horrek, idatzita dagoen bezala esan duzue, nahiko itxurosoa da, ideologikoki baditu gauza positiboak ere bai. Problema da, hori dena ez dela aurrera eraman, behintzat batzuk, pentsatzen genuen bezala, eraman behar zela, ez? Hori alde batetik. Baina bere momentuan ere, lege horren kontra egon ginen, bueno, nik uste dut mai honetan gaudenak edo gehienak behintzat, ez? Zergatik, ba, gauza batzuk aipatu dituzue, ezen benetako konfluentzi bat egiten bi eskolen artean, autonomia ezen garatzen aipatzen zen, gainera zuk esan duzu oso ondo, Gonzalo, legea beteta dago autonomia hitzetan, dago artikulu edo kapitulu oso bat autonomia hitz egiten eta gero autonomia pedagogikoa ere hitz egiten bereziki, baina ezen nolabait garatu eta tresnak ipini hori aurrera eramateko. Eta gaur egun ere uste dut horrela gaudela, ez? Baina ez zituen jasotzen ere aldez aurretik mugimendu guzti horietan lehen aipatu ditugunak aldarrikatzen genituen hainbat gauza. Guk aldarrikatzen genuen eskola publiko berri bat, adibidez, laikoa. Oraindik ere pendiente dagoen gaia. Planteatzen genuen Euskal Eskola Publiko berri hori doakoa izan behar zela, eta doakoa esaten genuenan hitz egiten genuen materialgintzari buruz, hitz egiten genuen gauza askori buruz. Esaten genuen euskalduna, euskalduntzeko baliogarria tresna izan behar zela eskola hori, eta bueno, bain bat urte pasa ondoren uste dut oraindik erronka nahikotxo ditugula maila horretan ere. Esan nahi dut, bazeudela legean bertan gauza asko sektore zabal batek ezetza esateko, ez? Legeak bai sartu zituen berezitasun batzuk, ez? Helburua zelako ikastolak bat egitea lege horrekin.
edo ikastola batzuk behintzat bat egitea, ez? Bat zen funtzionamenduaren ingurukoa, ez? Nun gurasoen asanbladak, bueno, nolabait ikastoletan oso ohikoak zirenak eta araututa zeudenak ere mantentzea legean bertan azaltzen da funtzionamendu organoetan. Eta beste bada, bueno, nik uste dut, lehen aipatu dut, aipamena autonomiari eta bereziki autonomia pedagogikoari. Nik esan nahi dut, publifikazio ondoren, gu behintzat ikastolan ez genuela sentitu autonomia pedagogiko eza. Guk aukera izan genituen jarraitzeko publifikazio aurretik jarraitzen genuen dinamikarekin. Orain nik uste dut okerrago gaudela autonomia pedagogikoan ere. Orain bai goitik bera esaten digutela formazioa ere zertaz egin behar dugun. Esaten digutela ere planak, ikastetxe bakoitzeko planak zertaz egin behar ditugun. Orain irakurketa da, gero ez dakit zer da. Orduan hori ez zegoen, autonomia gehiago zegoen pedagogikoa ikastetxeetan, orain baino. Eta niri hori larria iruditzen zait, ez? Gero nik uste dut ikastetxeen arabera egoera oso ezberdinak eman direla, hemen ohitu gara sareetaz bakarrik hitz egiten, baina nik uste dut aipatu behar dela ere bi sareetan ikastetxe mota desberdinak ditugula. Bi sareetan ikastetxe mota desberdinak. Ibilbide desberdinekin, eta segurazko egitasmo eta etorkizun edo ideia desberdinekin etorkizunari begira ere, bai, ez? Eta, bueno, legea balio izan zuen, ez zuen balio izan. Hombre, bukatzen joateko bai, bele. Bukatzen dut honekin. Lege batek, esango nuke gehienak berez, balio izaten duten edo ez duten, tartean edo lege hori aplikatzen dutenak edo aurrera eramaten dutenen esku dagoela. Nik esango nuke maila batean publikoruntz bidea egin nahi genuen ontzat ate bat ireki zuela legeak, ez nahikoa, aukera bat galdu zela, baina ez hainbeste legeak ezarri zuena, baizik eta gure artean egondako, bueno, Marijek esan du, zauriak, eta zauriak ez ziren izan bakarrik eztabaidak zeudelako, eta ni bi gauza lehen ez ditut aipatu, baina aipatu nahi ditut. Publifikazio ondoren adibidez, ikastola batzuetan kaleratzeak egon ziren, irakasle kaleratzeak. Ez da zauriak, ez? Eta inbeste urte igaro izanak zauri horiek, badutela arrazoi bat. Problema da, kapazak izan behar garela, momentu batean, horren gainetik, gauzak aztertzeko eta aurrera begiratzeko, eta hori da hurrengo puntua, ez? Ederto, ba, sarreratxua egin diozu. Buelta asko eman dizkiogu legeari, eta bai nahiko genuke kokatu, ba, azken boladan, ba, bai, hezkuntza mugimenduan, eta baita kalean, bolo-bolo da bilen gaiaren inguruan, balizko hezkuntza akordioa, balizko hezkuntza legea, zeintzuk dira, zuen ustez, aurrera begirako erronkak. Eta zio, 5 minutuko rondari, azken rondari hasiera emango diogu, zure txanda. Bai, oso garin. Bueno, erronka asko, dena dugu egiteke, asko egina, baina alare dena egiteke. Bueno, nik aipatzen denen lege berria, izugarrizko bildura ematen dit. Da. Momentu honetan, nik uste dut ez dela, oza, inundik inora, lege berri batek ez digu bideratuko ia ezer, eta nire ustez atzeruntz joan gaitezke zenbait gauzetan. Beraz, baina eskola akordioa bai. Eskola akordioa lehen itemat eragileen artean, oza, lehen itemat hezkuntza komunitatean planteatu behar dira eskola akordio horren behar izana, eta eragile ezberdinen artean, ni bai uste dut behar izana hori planteatzea minimo batzuen inguruan, berpiztu behar digula hezkuntza sistema. Euskal Herria bizidun egoera honetan, izugarrizko garrantzia du hezkuntza sistemak, eta momentu honetan oso motel, gaude, lehen esan dut ezinea, holako zerbait, ezinean. Eta beraz, berreskuratu behar dugu beste animo bat.
beste animo bat bereskeratu behar dugu. Tortanako, badira, lau ardatzen inguruan nik uste dut urratxek eman behar diela. Batetik, euskera eta euskal kurrikulun inguruan, eman behar dira urratxak, izu berrizko keskagarria da, ze pausu, atzela pausuak eman ditugun azken urteetan, lehen, testuak askoz gutxiago, ni irakaskuntzatik aparte nago, minio, gutxi gure bera jarraitzen dut hori, eta zenbat testu dauden, espainol editoriatik kopiatu, eta euskeraz itzulpen zuzena, Madridan ahindiko testuari, jaia itzulpen zuzena egiten da, eta hori erabiltzen da gure eskoletan. Beraz, guazen, astintzen pizka bat euskal kurrikulunari buruz hitz egiten hasten eranean, praktikan nola garatzen dugun euskal kurrikulun hori. Bi, hezkuntza proiektu propioak. Eskolan autonomia ez du ezer balio, hitz hutsala da, baldin eta ez bada konkretatzen hezkuntza proiektu propioak ikastetxeetan. Eta horrek eskaten du irakasleen aldetik egonkortasun bat. Ezin diteke 150 aldatzen den eskola batean, ezin diteke hezkuntza proiekturik egin. Ta ni urte asko eraman ditut ikastolan, baina gero publifikatu zanean, bigarren hezkuntzan pasatu nintzen publikora, eta ikusi dut urtero, 150 irakaslerien 150 nola aldatzen zen, eta nola zen zaila jaia ezina hezkuntza proiektu bat egitea horretan. Beraz, autonomia hitza gutxiago aipatu eta bitarteko gehiago benetan hezkuntza proiektuak egon daitezen. Hirugarren gauza bat nik oso garbi dut. Gure artean hasita ikastolak dira zerbitzu publiko eskaintzen duten mugimendu bat. Eta beraz, hori ekarpen publikotzat hartu behar dugu gure herriaren eraikuntzan, etorkizunei begira. Ez bakarra berriro esaten dut, hori ez da izan behar, lehen esan dut, eskola publikoren kontra, ez, baina elkar errespetatuz aitortu behar dugu bakoitzaren ekarpena gizarte honetan, bestela gaizki gabiltza. Eta bukatzeko, eta nahetzat importantiena, hizkuntza komunitatea suspertu behar dugu. Eta hezkuntza komunitatea esaten dugunean, ez da posible klaustuan, eta nik askotan entzun dut, eta negar egin dut, entzun dudanean irakasle batzen aldetik, gurasoak zenbait eta urrutiago, obekio. Edo entzun dudanean guraso batzen aldetik, pa eso les pagamos, kagirle nire los problemas de la escuela. Gurasoan aldetik gutxikeria, eta irakasleen aldetik ere, hori hezkuntza komunitatean zentroa izan behar da ikaslea, eta beste guztiok elkar lanean eta elkarrekin jokatu behar dugu. Ez da posible gurasoa, hartzen balima dugu erdi-erdi etxaitzat, ez da posible hezkuntza bat eramatea. Dena dira biharrezkoak, gurasoak, irakasleak, eta ikasleak dira zentroa ikastetxean, eta bakoitza beraien funtzioa dute, eta hori ikasi behar dugu guztion aldetik, eta hori da suspertu behar denanik, hori ikusten dute zinean, hezkuntza komunitate hori ikusten dute zinean, eta hori da larriana, hori da animua sartu eta suspertu behar dugun gunea gure ustez. Ederto, horra eta zioren lau erronkak. Gonzalo, kapasa zara, etorkizunerako erronkak zehazteko. Bueno, bai, zerbait esango dut. Nik beha ez dut ikusten legearen beharrik. Eta taziok esan duen moduan nik bezfidati ikusten dut. Ateratzen bada, pues bueno, haber, alik eta ondoen ateratzeko, baina bai taziok moduan pizkat akordioaren aldekua banaiz, behintzat neurri handiago batean. 20 pasau dira, pues ez dakit, mende honetan, ia. 30 pasau dira praktikamente Euskal Eskola Publikoaren legea ezarri zenetik. Eta motel hitza erabili duzu, pues nik ordoki hitza aukeratu dut esateko. Ordoki batean, osea, uinak ez daude, mugitzen gara epe motzean, mugitzen gara interes partikularrek eragin da,
begirada motzekin, lau urtez aldatuz politikariak, eta baina benetan sakoneko reformak egin barik, eta benetan pues ez dakit eraldatze gutxi ikusten dut. Orduan pentsatzen dut eseri behar garela, eta benetan minimo batzuetara ailegatu behar garela, kontuan hartuta gizartea asko aldatu dala, neoliberalismoak jotzen duela indarrez, berrikuntza pedagogikoan nahaste handia dagoela, eta eseri behar garela, ba, a ber, zer den berrikuntza, zer ez den, zer den publikoa, zer ez den, eta bar. Eta gainera, ikusten dut, lehentasun ez dala, legea, ateratzen bada, pues, ondo, baina lehentasun ez dala, eta bi arrazoiak emango nituzke, bata, guztion naia ez dalako, da sektore batzuen naia, itunpekoen, ikastetxe itunpekoen edo patronalen naia, eta gainera, ez dut ikusten momentu honetan, mugimentua egiteko une egokirik, egokinean gaudela. Ze, bueno, gustoko ala ez, momentuz, marko estatal batean mugitzen gara, gauzak ziurgabetasun batean mugitzen dira, eta ez dakidu ze norabidetan mugituko diren, eta orduan, nik, desde luego, ez dut ikusten momentu onenean bizi garela, ba, lege bat hemen jartzeko, ez bada kopiatzeko dagoena, ez Iberrin gertatu den moduan. Nik lege horren aurrean, eta horrekin ja gehiago guztiko naz, pues, iru postura bereiztuko, edo bereiztu genitzake, ezta. Batetik, nerea izango da irugarrena jakina, baina, bueno, lehenengoa da, uste dut, Eusko Jaurlaritzan dagoena momentu honetan, eta da, ez mugitu gehiegi egitura, dagoen egitura, pluraltasun edo pluralismo hori saltzen dana, ba, horrekin segitzea, segitzea eredu horrekin administrazio arbitro izatea zaren artean, eta nolabait paper hori jokatzea, ontzat ematea, orain dagoena, eta bai, hombre, zentratzea beste gai batzutan, pues, berrikuntza metodologikoan, elkarbizitzan, hizkuntza aniztasunean, kanpoko ebaluazioetan, ze ez dakit belarrondoko batzuk lehen zuk esan duzu, pues, jasotzen ari garra, eta bueno, horren inguruan, baina estatusa, dagoen estatusa ikutu garik, pues, zentratzea legearen garapena. Bigarren postura litzateke, pues, esatea, pues, hombre, behar dugu lege berri bat. Gure sistema propioa eraikitzeko eta independientea eraiki nahian. Nola behar litzateke, ex novo, oza, galdu genuen aukera bat duela 30 urte, pues, aber orain, sortu aldugun beste sistema bat, taula rasa nola baita egitea aurrekoarekin, egin dezagun Frantziarekin eta Espainiarekin deskonezio bat, eta jo dezagun, ba, eredu parte hartzaileago batera. Ba, niri, zilegiaz, por supuesto, iruditzen zait planteamentu hau, ez dakit oso errealista dan, Ze realitateak mugak ditu, eta ez dakit momentu onenean gaudela deskonexioa sortzeko, suposatuz, en fin, guztiok nahi dutela deskonexio hori. Eta gero, a ber, nik uste dut autokritika ere egin behar dugula. Osea, sistema propio bat ematen du Madrilekoek atzerakoiak direla, hemen aurrerakoiak garela, eta nik esango nuke leku guztietan atzerakoiak eta aurrerakoiak daudela. Eta esango nuke hemen ere, morrontza guztien gainetik espazio bat kudeatzeko egon dala. Eta ez dugu gainditu zentralismoa. Pasatu gara zentralismo batetik, bestera, egia da, dependentzia dagoela, batzuk nahi dutelako, beste batzuk nahi ez dutelako, baina, bueno, edo nola Madrilek markatzen du, baina hemen beste zentru bat lakoan sortu dugu,
eta handik agintzen da, eta hori da eredu euskal eredua bebai. Orduan, kontuz, euskal ereduak ez du esan nahi aurrerakoia izango denik, baizik eta segun zertara apuntatzen garen. Eta hirugarrena litzateke, pues esatea, bueno, a ber, onerako edo txarrerako iraganarekin kontatu behar dugu. Eta orain esan aldugu edo esan behar dugu badugula eskola nazional bat. Agian abertzalea, ez dakit izango den, batzuk abertzaleak izango dira, beste batzuk agian ez, baina euskalduna bai, nazionala bai, eta, bueno, pues, orain arte asko lagundu duena euskalduntzen lurralde hau, eta gehien edo oberen arreta eman diona aniztasunari. Orduan, eskola nazionala badugu egia da hobetu behar dugula, asko gainera. Orduan, dudabarik sartu edo jarri behar gara tarea honetara, aber nola egiten dugun, hobetu dezagun pertsonalgo kudeaketa, hobetu dezagun oraingo funtzionariotza, hobetu dezagun parte hartzea eta demokrazia, eman ditzagun urratsak gertuko administrazioarekin lotura handiago eukitzeko, agian zaila gaitezke, ez dakit, titulartasun beste eredu nobedosoak aztertzen, ikusteko haber administrazioa eta eskola komunitateen artean posibleak diren beste formula batzuk, baina azken finean hirugarren postura hau da esatea, abiatuta dugun eskola nazionaletik egin dezagun eskola publiko erakargarriago bat, zin duda, bueno, nahi duenak eskuzabaltasunez sartzeko, nuke baztertuko beste publifikazio baten, beste olatu bat egitea, lehen egon zen moduan orain agian beste bat egon daiteke, eta jakina ikastolek zer asko dute esateko, aberazteko, baina ikastolek ere ulertu behar dute kooperatibak izatearekin ez dugula nahikoa publikoaren aitortza emateko. Baina, bueno, ea momenturen batean benetako konfluentzia, ea bilakatzen duen, ea eraldatzen dugun euskal eskola publikoaren eredua, guztiok eroso sentitzeko agian eredu horretan. Nik uste dut momentu honetan bukatzeko, 30 segundu, lehentasuna ez dala legea. Nik uste dut beste lehentasun batzuk ditugula eta ni bi bakarrik aipatuko ditut. Bata da nola bukatu segregazioarekin edo dugun ereduarekin, segregatzailea dana, eta horregatik uste dut borrokatu behar dugula, eta bigarrena nola burrukatu edo lortu sistema publiko eraldatua eta hegemonikoa bebai, ez besteen artean, baizik eta hegemoniko bat lurralde honetarako, non agian beste batzuk momentu honetan itunpeko ikastetxan mugitzen direnak, agian egonen batean animatiko dira sartzeko erosoago sentituko direlako. Ederto, horra ba, zure hiru aukerak, Marije, zure txanda. Gauza asko ez da elitzen. A ber, nik kokatuko dut, Gonzalok egin duen asterketatik abiatutako, kokatu dut nire ametsaren hortzimuga berak bota duen bigarren aukeran, alegia. Gure hezkuntza sistema propioa, gure hezkuntza proiektua, badakit, euskaldunak izateak ez duela inondik inora bermatzen berritzaile izatea, aurrerakoia izateak, eba, karkak bagara, gure sistema karka izangoa. Txin maz, baina guk erabakitakoa izango da. Ez Madriletik karritako sistema karka bat. Madriletik edo zunzunkoratik, berdin zain dandik. Beraz, nire hortzimuga hor jartzen dut. Baina egia da, momentu honetan, gauzak asko landu behar direla, zer, esaten duzu. Nik uste dut lege bat behar dela, eh? Uste dut baietz. Kontua zer da? Zer behar dugu? Orain, duela 25 urte egintzen lege bat, ezer ezetarako, lehen zuk esan duzu abisoa navegantez, aurrekoan PNV-ek eta PSOE-ek eta PSE-ek sinatu zuten, eta oraingoan ere gauza bera.
egin dezakete, bide beretik egin dezakete. Gertaliteke. Gertaliteke. Bide beretik eta ez onerako. Inkluso dagoen, garatu gabe dagoen lege hori atzerakoiago egiteko, inkluso. Beraz, lege bat, lege batek bere horretan ez du ezertarako balio. Ez bada garatzen, lehen zerak belenek esan du. Eta horrela da, baina hezkuntza akordio bat importantea da herri honetan. Oso importantea. Eta hezkuntza akordio horretatik abiatutako proiektu bat are importanteagoa. Eta proiektu hori gauza, legeztatzeko, nola baita esateko, lege bat lortuko bagenu aurrera emango dena, la leche, el copón de la rebaraja. Guk, adostutako, guk nahi ditugun guk gure beharrak ezagutzen ditugu beste inork baino beto, aztertu behar dugu zeintzuk diren gure hezkuntzaren, lehen da bizi aztertu behar dugu zen nolako jendarte motan bizi garen, eta zein nolakora joan nahi dugun, evidentemente. Eta horretarako ze urrats eman behar diren hezkuntzatik, ez? Baina hemendik, hemendik egingo dugu, eta egingo dugu gaizki edo ondo, baina guk egingo dugu gaizki edo ondo. Nagusiak gara hankasartzeko ere, asmatzeko nagusiak garen moduan, eta iruditzen zait hortzimuga nire kasuan hor daukadala. Sistema propioa, hezkuntza eredu propioa, lege propioa, alegia, hezkuntza burujabetza osoa. Baina, hasita, igual, orain zuk esan duzu moduan, guazen errealitatera jistea, eta guazen astera, az gaitezkeen horretatik. Posible dugu hezkuntza akordio bat minimoetan behintzat adostea. Eta horren urratsa izan daiteke, hezkuntza akordio hori garatzen joatea, hezkuntza proiektu komun bat, lortzeko? Eta horrengoa, behintzat guazen lehenengo urratsa ematera. Nik uste dut importantea dela hori, ez? Eta nik uste dut erronkak, bai Gonzalok eta bai Tasiok bota dituztela, ez? Eta bakarrik botako dut bat, dena horren barne dagoela uste dudalako, eskola inklusibo bat izan behar du gure proiektuaren oinarri. Alegia, justizia soziala, en maiuskulas, bermatuko duen eskola bat, ez? Eta hezkuntza eredu bat. Uste dut, gehiago. Ederto, ba hor zure erronka Marije, Belen, bukatzeko? Bueno, nire, aziko naiz Marijek esan duen gauza batekin, zen bere ametsan, nik ere konpartitzen dut, ez? Konpartitzen dut, gure herriak izan beharko lukeela, ezagutuko dugun, noizbait seguro izango duela, eskubidea bere hezkuntza sistema bere osotasunean arautzeko, bere egoeratik, bere realitatetik eta lortzen diren adostasunetik egindakoa, ez? Eta gainera dugun beharrei erantzungo diena. Baina uste dut ez gaudela une horretan, zoritxarrez, momentu honetan, ez? Eta baita ere konpartitzen dut, bueno, Gonzalok komentatu du, sistema propioa bai, baina hemen karkak izatea ere badakigula zer den, edo inguratuta gaudela batzuetan, eta barrez. Eta nik ere amesten dut, propio izatea, baina aurrerako ja, ezkerreko ikuspuntutik, eta bar, eta bar. Osa, esango nuke zerrenda luzea egin dezakegula, ez? Amesten dudan bezala, herri independiente bat, baina justizia sozialean oinarritutakoa, eta ez duguna baino okerragoa izateko. Ba, nik gauza bera ikusten dut hezkuntzan, ez? Nik hezkuntza sistema propio bat nahi dut, nire ikuspuntutik, eta hori gutxi gustatzen zaion gauza bat esango dut, irakaskuntza publikoa, gero, igual publikoa nola osatzen dugun bide hori, hasitako bide hori, hitz egingo dugu, baina publikoa ardatza duena, amesten dut, eta gaur egun duguna baino hobea, ez? Eta hau esaten dut, esango dut, bueno, hemen zaudeten batzuk ezagutzen nauzue, eta hau oso ondo ulertuko duzue. Ni irakaslea naiz, funtzionario propio naiz, ikoitzak ere askotan entzun hau, propio naiz, Jaurlaritzakoa, ni publifikazio ondoren, 84an, hemen gauden askotasko bezala, oposizio bereziaiek egin genituen, eta orain propioa gara, funtzionario propioak, bale? Ba, estatukoak 60 urterekin jubilatzen dira, eta gu hemen gaude,
Irurogei bat, irurogeita bi. Bueno, banik propioa izan nahi dut, baina hobetzeko. Ez dakit ulertzen den, hau da txantxa bat pixka bat. Baina, bueno, badu zentzua esan nahi dudanarekin ere. Hori bigarren gauza, hirugarren legearen inguruan. Ametsa hori da, baina nik askotan galdetu dio nire buruari, eta, bueno, ikoitzek uste dut badakiela azken urteetan askotan errepikatu dudalako. Hau da momentua, ba, nik ere eta ziok dioen bezala ikusten dut, ezetz. Ez da momentua, zeren lehen izan duan bezala inbat gauzetan, 1983an baino okerrago gaude, benetan lege aurrerakoiak egiteko. Gaude Lomceren pean, gaude Heziberriren pean, gaude egoera politiko zentralista gogor baten aurrean, eta abar, ez? Orduan nik ez dut uste hau denik momentua horrelako lege bat egiteko. Ez dut uste indar korrelazio, erlazio nahikorik dugula, dugunik, benetan gure norabidean kokatuko litzateken lege bat egiteko hezkuntzarako momentu honetan. Eta hori baino lehenago, saiak eraundiak egin beharko dira ere, gutxieneko akordio batzuk hezkuntzako sektore desberdinen artean eta eragileen artean lortzeko, ez? Nik uste dut hor gaudela, ez? Eta beste galdera bat egin dio dana nire buruari legearen gai honen inguruan eta hortik aparte ere bai, baina badu loturarik, hori da gaur egun hezkuntza sistemak hemen guk dugun lehentasuna. Eta bagienetan erantzuten diot ezetz. Lehentasuna gure ikastetxeetan eta gure hezkuntza sisteman gaur egun beste toki batean dagoela. Eta hor aipatu nahi dut, Gonzalo bukatu duen gaiarekin. Nik uste dut, gertatzen ari dena gure gizartean, gure eskoletan, segregazioarekin, dela lehentasunetariko bat. Asko daude, euskera da beste bat, osea, zerrenda asko egin dezakegu. Baina benetan, gure gizartearen kohesio soziala, etorkizuna, arriskuan ipiniko duena eta ipintzen ari dena jadanik, segregazioa da. Gaur Gasteizen gaude. Gasteizko datuak uste dut denak ezagutzen ditugula, baina oso larriak dira, oso larriak dira. Ezin da nire ikuspuntutik gizarte bat eraiki horrelako eskolekin, horrelako hezkuntza sistemarekin. Gasteizen ja, azkeneko datuak, udalak bakarrik datu bat emango dut, eskola publikoetan kanpotik etorritakoen 183a eskola publikoetan daude. Eta hoiek, osea, irakaslego guztiak kontutan izanda, matrikula osoa kontutan hartuta, 118,2 publikoan irakaslego guztiaren 118,2 publikoan daude, eta bakarrik 104 itunpeko ikastetxetan. Nik uste dut, horri buelta asko eman behar diogula, zen horrela jarraitzen badugu, eta horretarako ere akordioak behar dira, uste dut, haustura dakarrela gizartean, eta garai batean nik esan dudanean Eikeren garaian batzuk ez genuela nahi bi sare publikoak azken batean banatzaileak zirelako, euskaldunak, ez euskaldunak, kanpotik etorritakoak, garai hartan agian gaztelatik etorritakoak, enbertakoak, erlijio katolikoa zutenak, nik uste dut egun modu larriago batean gaudela. Eta hori niretzat izango litzateke lehentasunetariko bat. Eta lotzen dut, zeni bat nato tazio planteatutako hezkuntza proiektuaren beharrekin, astintze behar horrekin, burokrazia gutxiago, parte hartze gehiago, eta benetan ikastetxeek eta egun erronka hau duten ikastetxeek kopuru hauekin, ikasle hauekin, behar dutela hezkuntz proiektu zainduak administraziotik, gizartetik, bultzatuak aurrera ateratzeko. Eta hori gaur egun gure eskola publikoetan daude. Eta nik hor ikusten dut, horrek eskatzen du ere irakaslegoaren aldetik beste sistema bat. Osea, gaur egun dagoen ez egonkortasuna ikastetxeetan
ezin da onartu, ez da sistema ona, aldatu beharreko sistema dugu zalantzarik gabe, hezkuntz proiektuarekin lotuta eta ditugun erronkei buruz. Egoera batzuk aldatu dira azken urteetan, erronka hoiei aurre egin behar die hezkuntza sistemak, gaur egun ez die egiten, eta esan dut asko daudela hoien artean, baina zuek aipatu dituzuenak, aipatu dituzuena ez asko eta asko, banik hor ipintzea, hor zentratzea pentsatu dut, ez? Gaur dugun, bueno, ikastolak, eskolak aipatu ditu tazioak, eta nik ez dut ies egin horri ere, ez, ez? Batzuk hitz egiten dute beste benetako edo konfluentzi bat buruz, ez? Nik ere begionez ikusiko nuke, nik uste dut hemen aportatzeko denak dugula. 1983aren ondoren hemen ez zela egon irabazlerik eta galtzailerik, egon ziren autu desberdinak egin genituen pertsonak, baina ibilbide horretan uste dut izan garela gehienak asko pringatu dugun pertsonak hezkuntza munduan, ez? Eta aurrera begira ere uste dut aukera hoiek zabalik egon beharko liratekeela, zergatik ez? Bukatzeko eskerrak emaineko nizkieke, bueno, gaur gurekin egon diren lau islariei, baita Rebekari ere, Taziori, Beleneri, Marijeri eta Gonzalori. Jakin, abagune honetan EH Bilduk ere irekiko den edozein aukerari esku hartuko diola eta aukerarik galtzen utziko ez dugula hezkuntza burujabetzaren bidean, eta bueno, aukerak izango ditugula hau bezalako beste hainbat hitzaldi, solasaldi eta mai inguru antolatzeko, beraz nik behintzat asko ikasi dut gaurkoan, espero dut zuek ere asko ikasi izana, eta eskerrik asko zuei ere etorri izanagatik.